Grabatzen ari garen unean arratsaldeko 7 eta 9 minutu diren honetan, Elezkanok eta Martijak, Jaka eta Mari Ezkurrenaren aurka jokatu duten binakako txapelketa nagusiko 3. jardunaldiko 3. partidaren analisia egingo dugu. Bilbon jokatu dute eta garaipena Jaka eta Mari Ezkurrenarentzat favoritoentzat izan da 22 eta 9 emaitzarekin. Hasieran egia da, Danel Elezkano eta Martija ongi hasi direla, baina gerora askoz ere gehiago izan dira. Ere, analisiarekin hasi aurretik gogora ezagun batetik Elezkanok eta Martijak lehengoan Lizarran galdu egin zutela Peio Etxeberria eta Zabaletaren aurka, eta hortzak estututa Jakak eta Mari Ezkurrenak irabazi egin zietela, kasu honetan Peña eta Albizuri Amorebi eta Etxanon. Horrelaxe iritsi dira biak ala biak, batetik Elezkano eta Martija, Altuna Martija bikote titularra bitik punturik eskuratu gabe, aldiz Jaka eta Mari Ezkurrena 3-3 irabazita. Hasieratik esan dugun bezala oso ongi ipini zaie norreiagoka Jaka eta Mari Ezkurrenari, baina egia da norreiagoka hasieran lehendabiziko 3 tantoetan oso ongi hasi dela Elezkano. Azkenean Elezkano hori gaurko norreiagokan eskatzen zitzaiona zen nortasuna edukitzea, nortasuna azkenean bagenekien Mari Ezkurrenak eia 100% atzeko kuadro horietan agindu egingo zuela, Martijak asko sufrituko zuela, eta halaxe izan da, baina hala ere hasieran Elezkanoren jarrera benetan aipagarria izan da, baldintza oso zailetan, ari baita txapelketako hasiera honetan, atzeko kuadroetan 3 jotzaileen aurka jokatzea egokitu zaio orain artean, lehen jardunaldian Rezustaren aurka jokatu zuten, 2. jardunaldian Zabaletaren aurka, eta orain 3. jardunaldian Jon Mari Ezkurrenaren aurka egokitu zaie. Beraz, pentsa ze aurkari izan dituzten, eta egia esan gaur hasieran oso ongi aritu da. Gerora ordea, pixkanaka Julen Martija ere nekatzen hasi da, eta 12 eta 5 aurreratu dira Jaka, 12 eta 7 aurreratu dira Jaka eta Mari Ezkurrena. Esan eri Jakak erakustaldia eman du, benetan bikote honen teoria praktikara oso ongi eraman dute Jakak eta Mari Ezkurrenak. Mari Ezkurrenak atzean agindu eta Jakak aukera zuen une oro baterdian hartzen zuen pilota oro bukatu egindu, izan txokoan, izan Zabalean, eta gaurkoan batez ere oso aipagarria iruditzen zaiteri Jakak egin duen gauza bat, eta izan da Danel Elezkanok noski zueri Jakaren aurka jokatzen ari zarenean, zuk ez dakizu nora joan, ze alde batetik Zabalera botatzen baldin badizu ziuraski amaitu egingo du, sekulako besamuturra baitu Zabalean amaitzeko, izan ezker boleaz edo izan ezker airez bere postura naturalean, eta txokoan amaitzeko ere ezker bolea zein efektuarekin sekulako erraztasuna du, eta gaurkoan txokoan askoz ere gehiago amaitu ditu. Danel Elezkano Zabalerak joateko autua egin duelako, noski Julen Martija aurrera joango zelakoa, baina Mari Ezkurrenaren nagusitasuna hain zen handia atzeko kuadroetan, hain zen handia, ia une oro 7tik atzera egon da Julen Martija, eta hala ere dezente kendu dio Jakari partida hasieran, dezente kendu dio, baina hain zen handia Jon Mari Ezkurrenaren nagusitasuna atzeko kuadroetan, Julen Martija lerre eginda iristen zela, eta Danel Elezkano ere gainetik pasatzen zuen Mari Ezkurrena, eta benetan urdinen erakustaldia eta gorrien inguruan horixe. Ez dute zer egiterik izan. Gero bigarren zatian ere lehengo lepotik joan da burua, Jakak erakustaldia ematen jarraitu du, tantoak amaitzen, Elezkano geroz eta aukera gutxiago zituen sartzeko, Martijak ere geroz eta gutxiago kentzen zuen, Mari Ezkurrenak berdin segitu du, izan frontis erdian, izan pixka bat pilota geixeago arrotuta, eta bai, benetan aurten gainera Jon Mari Ezkurrenaren inguruan esan behar dena da, behar bada beste binakako txapelketetan baino erregularrago ari dela. Gogoratuko dugu, lehengo urtean sekulako udara egin zuela, Joseba Ezkurdiarekin ere Mastersa irabazi zuen, baina gero binakako txapelketan Jon Ander Peñarekin final erdietara sailkatu bat ziren ere oso irregular aritu zen Jon Mari Ezkurrena. Aurtengo txapelketan ordea oso zuzen ikusten ari gara, nagusitasunez,
Horrez gain ezkerrez ere hobekuntza handia egin du, ezkerrez ere gatz handia du eta benetan hori ere aipatzekoa da. Eta azkenerako, horixe, 22 emaitza, garaipen erosoa, Jaka eta Mari Ezkurrenarentzat erakustaldia eman dute esan bezala. Eta honen bestez, Elezkanok eta Martijak, Altuna Martija bikote titularrak punturik gabe jarraituko du, eta Jakak eta Mari Ezkurrenak 3-3 irabazi dituzte. Hauxe beraz, esan beharrekoa, gogoratu, Jakak eta Mari Ezkurrenak 22, Elezkanok eta Martijak 9 Bilbon, hurrengoan gehiago izango duzue, bitartean ongi izan, agur!